Kaixo guztioi, elkarrizketaren tartean gaurkoan Euskal Herritik Kataluniara begira jarriko gara, izan ere berriki Historia del independentismo político catalán de Estat Català al 1 de octubre liburua kaleratu berri du Fermí Rubiraltak eta berarekin batera Kataluniako independentismoaren historia aztertuko dugu, Euskal Herriko independentismoarekin izan dituen paralelismoak edo ezberdintasunak ere arakatuko ditugu eta une hontan independentismoak Katalunian dituen erronkak ere aztertuko ditugu. Horretarako, liburuaren egila daukagu gurekin. Fermí, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Aipatu bezala, Historia del independentismo político catalán de Estat Català al 1 de octubre liburua kaleratu berri duzu, independentismoaren itoak, goraberak eta pultsio historikoa nolabait barnebilduna izan duzu. Bai, egia esan, hau da erderaz eginda, eta batez ere da orain dela 15 urte argitaratu nuen aurreko liburu bat, aurreko independentismoaren historia bat, baina jakina aurreko liburuan bukatzen zen 2004an gutxi gora bera, oin ahaztuta dugun tripartito famatu hura sortu berri, eta jakina azkenengo 16 urte horietan gauza desente pasatu dira, desente baino gehiago gauza pilo bat. Bai. Eta beraz, alde batetik eguneratu behar zen handikona gertatutakoa, bestetik zorionez handikona ikerketa berriak agertu direla historiografia aldean, eta hirugarrenik ere, hirugarren helburua izango litzateke baita Euskal Herriko eta oro har erdaldunak diren irakurle posible guztiei zabaltzea benetan zein izan den independentismo katalanaren historioa. Bai, hasteko eta behin aipatzen duzu, Estat Katalatik urriaren bata bitarte, praktikoki 1 urtetako historia da, mende oso bat, gauza asko gertatu dira munduan eta zer esanik ez Katalunian. Zeintzuk ziren aurreko mendeko 20. hamarkadaren hasieran Francesc Maciak sortutako Estat Katalaren oinarri horiek? Esan behar den lehenengoa da, katalanismo oro har oso mugimendu politiko anitza da zentzu guztietan, baina bereziki ideologikoki. Zer esan nahi dut honekin, bere barnean, aspaldiko partez, korronte ideologiko ugari sartu egin dira. Korronte liberala, korronte konservadorea, baita, bigarren internazionalarekin lotutako alderdi bat sortu zen, pasaden mendeko 30. hamarkadan hirugarren internazionalari lotutako ere, eta aldiz independentismoa kostatu zitzaion pilo bat lehenengo alderdi politikoa sortzea. Ez da kuriosoa, guk aztertu dugu aurreko ikerketa batzuetan, baina gutxi gora bera, independentismoaren lehenengo elkarte politikoa, lehenengo alderdi politikoa sortu baino lehenago, 20 urte lehenago sortu zen lehenengoz independentismoak erakunde anti-represibo bat. Honek, pista handiak ematen dizkigu zein izan den gutxienez azkenengo 40 urtera arte independentismoaren historia eta arazo nagusia, eta hau izan da dudarik gabe errepresioaren kontrakoa. Horrek azaltzen du adibidez, kontraesan ageriko bat, zelan lehenengo aldarrikapen politiko argia Kataluniako independentziaren aldekoa, graziosoa edo paradogikoa izan arren ez da sortzen Katalunian bertan, baizik eta Kuban. Eta arrazoi nagusia dela errepresioak eta jasarpena hori ekiditzen zuen egiteko Katalunian bertan. Bai, errepresioa aipatzen zu, eta 120 aipatzutako Kubako kasu hori aintzat hartzen baldin badugu, 120 urteetako ezaugarrietako bat hori izan da. Izan ere, berriki, buruzagi independentisten kontrako sententzia ezagutu dugulako, erbestean daudelako beste arduradun politiko batzuk, torraren inhabilitazioa atejoka dugulako, eta nolabait, hasierako puntutik egungo errealidadera ere, hori dago gorabera askoren baitan.
Bai, baina salto handia egin du, urtetako saltoa. Bai, bilakaeraren berri galdetu nahiko nizuke. Bai, liburuan azaltzen den bezala, independentismoaren historia 3 fasetan klasifikatu dugu edo nabarmendu dugu. Lehenengo izango litzateke gerra zibilara arte, fase horretan independentismo hitza baino gehiago Kataluniako independentismoak erabiltzen zuen beste hitz bat, separatismoak. Errepresio dela eta independentzia eta independentismo hitza nolabaiteko tabua zen Kataluniako gizartean, eta horregaitik kuriosa den bezala independentismoak berak bere mugimendua ezagutzeko erabiltzen zuen Madrilen sortutako hitz pejoratibo bat, separatismoarena, dena den feminismoarekin hasieran ere horrelako ezaugarriak zituen izen bera mundu anglosaxoian, beraz horretan paralelismo bat sor daiteke. Bigarren fasean garatzen da frankismopean eta izango litzateke independentismoaren garaia. Lehenengo aurreko fasean gerra zibila arte dudarik gabe alderdi politiko nagusi izan zen estat katala. Lehen aipatu ez dugun bezala sortzen da lehenengo mundu gerraren ondoko radikalizazioaren ondorioz, eta garai hartan ere sortu zen bere simbolo argiena, hau da, estelada. Estelada gaur ezagutzen dugun bezala urdina esaten dena. Aldiz, frankismopean, frankismoak radikalizazioa sortu zuen, ez soilik Katalunian, baita Euskal Herrian edo Galizian ere, denok dakigu zemotatako alderdiak eta erakunde politikoak sortu zituen, eta bai Galizian, bai Euskal Herrian eta bai Katalunian, batu egin zen independentismoa, sozialismoa eta unibertsitatean batez ere sortzen ziren ideia progresista eta iraultzaile horiekin. Hori dela eta ere sortu egin zen beste simbolo bat. Eta hain zuzen ere, Kataluniako estelada, gorria, formato gorria hartu zuen, gaur egun ezagutzen duguna, fondo horia eta izar, 5 puntutako izar gorria, eta garai horretan agertu ziren hainbat alderdi politikoak. Front Nacional de Kataluniatik, sortua justo Bigarren Mundu Gerraren garaian, zabaldu egin zen, 60garren hamarkadan, PSAN, Partit Socialista d'Alliberament Nacional dels Països Catalans. Hori izango litzateke bigarren fasea. Eta 3. fase baten zabaldu berria da, postmodernitatearekin, kapitalismoaren garapen azkenengo urtetakoa, eta horretan da, garai berria soberanismoarekin hala edo nola ezaugarri nagusietakoa izan zuena. Bai, zentzurretan, zenolako alderaketak eta ezberdintasuna daude Euskal Herriko independentismoarekin? Galdera ona eta erantzuteko, ez dakit, aste bat agian ez, baina ez oso laburrean. Nik esango nuen oro har Euskal nazionalismoa eta Kataluniako nazionalismoa sorrera ezberdina izan zuten. Adibidez, diferentzia bat gero ibilbidea markatuko duena, Katalunian mugimendu federalista oso garrantzia handia izan zuen eta oso eragina handia izan zuen bai katalanismoan eta baita independentismoaren joera ere. Hemen Euskal Herrian federalismoaren eragina oso txikia izan zen. Askotan esaten da, adibidez, agian eraginik handiena da zelan Frantzespi Margallen emaztea Bergarakoa zela, zokeres banago. Eta horrek sortu zituen hainbat konplizitatea, baina handikona, handik haratago ez dira horretan konplizitatea handiagorik izan. Beraz, Kataluniako nazionalismoa beti izan da, edo ia izan da, mugimendu inklusibo bat,
proaktiboa, lehen esan dugun bezala ideologikoki anitza, eta aldiz Euskal Herriko nazionalismoan eragin handia izan zuen aranismoak. Beraien jarrera defensiboak oso markatuta izan dira. Hori da hala edo nola aldatuz joan da denborarekin. Eta nik uste dut azkenengo garaietan diferentziak gero eta txikiagoak dinean, bai Euskal Herri eta baita Katalunia ere, bi estatu berdinen artean bizi behar izan dute edo biziraupena landatu edo landu behar izan dutela. Beraz horrek asko laguntzen du ibilbide paralelo baten. Bai, zentzu horretan, Fermi, aipatu duzu, 3 fase nabarmentze dituzula, baina azkenaren baitan ere, nolabaiteko alako gora-bera oso handiak egon dira eta hito ezberdinekin. Lehenik eta behin, aintzat hartu behar da, Franco hil osteko urteetan, lehenik diada jendetsuak, tarradeia zen itzulera eta baina nolabaiteko sistema bat osatzen da, pujolismoaren baitakoa, konvergentziaren nolabaiteko hegemonia horrekin, eta nolabait kohabitatzen duena ondoren PSC-rekin Barcelona hiriko eta eremu metropoliarrean zeukan nagusitasun horrekin, ez? Eta Felipe Gonzálezek irabazitzen zituen hauteskunde batzuk eta Jordi Pujolek besteak. Horrek independentismoari leku politiko eta soziologiko gutxi utzi zion hainbat urteetan. Bai, baina izan ditu etapa autonomistak beste ezaugarri batzuk. Eta oso importanteak izan dira ezagutzeko eta ulertu ahal izateko gaurko independentismoaren garapena eta estanda. Alde batetik, lehenengo aldiz azkenengo 300 urtetan, irudikatu egin zen Katalunia bere forma bezala. Forma, hizkuntza, bere instituzio propioak, autonomistak izan arren, horrek irudikatu zituen Katalunia zizela, hori alde batetik. Bestetik, lehenengo aldiz, mezu independentista zabaldu izan da, aukera izan du zabaltzeko, era hala edo nola beti murrizketekin, baina zabaldu egin da, era nolabait zabala eta iaia murrizketari gabe. Horrek, Kriston eraldaketa suposatu independentismorako, ze lehenengo aldiz bilatu beharrean aldaketa bat lortzeko apurketa estatuarekin, independentismoak berak egin duena izan da instrumentalagoa bihurtu. Hau da, erakutsi, azaldu, erakatsi ze motatako abantailak izango zituen Kataluniarako independentzia. Hau da, instrumentalagoa bihurtu da independentismoa. Gero hori gehi azkenengo 10-20 urtetan gertatutako krisiekin nolabait sortu egin duena izan da betiko katalanismoa eta historikoki garatu zen independentismoa bat egitea bidean. Bai, aipatu bezala, badaude hainbat elementu azkenean elkar lotu direnak, baina aipatzen ari ginen moduan, momentu batzutan politikoki 15%aren buelta horretan mugitu izan da, ERZ-ek egun ezagutzen dituen emaitzak urruti izan ditu urteetan, eta lehen ere, aipatu dugu errepresioaren kontzeptua, eta egon dira mugarri batzuk autonomismoaren baitan, ez? Aipatu bezala osatutako sistema guzti hori, konvergentziaren inguruan, nolabait Maragalek Barcelona guapa jarri zuen garai hori, Joko Olimpikoen garaia, eta 92 aipatuta, gogoratu behar da ere, errepresioari dagokienean, Garzonek abiarazitako operazioa eta horren ondorioak. Bai, liburuan azaltzen den bezala, azkenengo 10-15 urtetan gertatutakoaren fenomenoa guri gehien tsunami baino gehiago irudikatzeko gertatu dena gustatzen zaigu beste metafora bat eta da sumendiarena, volkan bat.
Volkan edo sumendi guztiak bezala, aldez aurretik bazegoela, bazituen bere ezaugarriak. Gertatu den espaldiko 10-15 urtetan, 20 gehien jota izan da sumendi hori estanda egin duela. Katalanismoa, independentismoa ez bezala, bere 100 eta piko historiako urtetan egin duena da izan da proposatu, saiatu, gauza guztien gainetik Kataluniako enkaje politiko bat Espainiako estatuan. Eta behin eta berriro, Madrildik eta Parisetik lortutako erantzuna beti izan da berdina, ezetz eta ezetz. Eta azkenean katalanismoak, orain aipatuko ditugun hiru krisi batera, estanda eginda, konturatu eginda ez dela posible enkaje politiko hori. Eta horrek eraldatu egin du goitik bera aurreko sistema politikoa. Aurreko sistema politikoa, pujolismoaren sistema politikoa, bi hanka nagusi zituen, alde batetik pujolismoarena, autonomista, eta bestetik PSC alderdi sozialista, nabarmen sustraika katalanista ugarirekin. Azkenengo 10-15 urtetan aldiz, 3 motatako krisi oso sakonak gertatu dira Katalunian. Lehenengoz, krisi ekonomikoa, eta krisi ekonomiko honek ez da soilik izan krisi ekonomiko larria, hau da langabezia sortu areagotu, industriak itxi, aldatu ekonomiaren perfila, baizik eta jarri du kolokan Katalunian oso importantea izan den welfare state edota estado del bienestar erderaz esaten den moduan. Horrek proletarizatu nahi badu edo horren aurreko beldurra polarizatu egin du lehengo sektore katalanista asko. Horrekin batera gertatu da ere krisi politiko bat. Krisi politiko hori Espainia aldean eta Europa aldean oso nabarmena da, adibidez, maiatzaren 15ko mugimendua famatuarekin. Eta honekin batera argi dago beste 3. Krisi bat egon da, eta hori da krisi instituzionala. Zelan autonomismoa krisi sakonean bukatu du bere ibilbidea eta horren aurrean beste tokietan ez bezala Katalunian agertu egin da aldaketarako proiektu bat, eta aldaketarako proiektu hori independentista izan da. Hau da, krisi ekonomikoaren aurrean, krisi instituzionalaren aurrean, krisi politikoaren aurrean, posible izango litzateke irtenbide bat, eta irtenbide hori zen Kataluniako independentzia. Horrek astindu egin du panorama politiko osoa, eta horregaitik oin 10 urte ezagutzen genuen sistema politiko katalana eta oraingoa ez dauka inolako zerikusirik. Bai, Fermi, aipatuzu, aurreneko liburua bukatzen dela tripartitaren garaian, gobernu horrek bukaera eman zion konvergentziaren nagusitasun instituzional horri, generalitatean, eta gertatzen da gainera momentu historiko oso partikularrean, hau da, estatutaren eraberritze prozesu horren baitan, eta nolabait ere ematen da beste fenomeno bat, eta fokoa, Madrileko fokoetako tertulia eta naiz eta pujolismoaren garaian ere ikuspegi kritiko eta inkluso mesprezatzailea adierazi Kataluniako nazionalismo edo independentismoarekiko, nolabait Katalunia hasten da jartzen Madrilgo tertulia guztien fokoan, eta nolabait manbu beltz edo arerio nagusi bezala azaltzen, Espainiako unionismoaren etxain nagusi bezala azaltzen garai hortan. Zenolako ondarea utzi zuen akordio horrek, izan ere RFek bere momentuan gorakada izan zuen, gero berriro ere bera jeisteko, eta zenolako ondarea utzi zuen kontutan hartuta gerora etorri den guztiarekin? Liburuan aipamen bat horri, eta nik uste dut tripartitoaren eginkizuna baino gehiago suposatzen zuenari ez zaio eman nire ustez izan duen garrantzi nahikorik. Nik uste dut tripartitoarekin 23 urte pujolismopean izan eta gero ikusita ere bere garaian ligak izan zuen garrantzi historikoa katalanismoaren barruan,
lehenengo aldiz tripartitoa suposate zuen independentismoaren ideia gizarteraztea sektore askotara. Zan nahi dut, ezkerreko sektoreak antifrankismoarekin bat egin zuten katalanismoaren aldarrikapena eta tripartituarekin horrek zabaldu egin zuen. Gainera, Mirabeteko estatutuaren proiektua, hau da, tripartituak bultzatu zuen proiektuak, lortu zuen amankomunean jartzea sektore politiko gehienak, hau da, ez soilik tripartitoa osatzen zuten alderdiak, hau da, PSC, Esquerra Republicana eta Iniziatiba, baita ere oposiziotik Konvergentzia eta Unió. Nolabait, herriaren eskakizun bat izan zen Mirabeteko estatutua. Zer gertatzen da? Esquerra Republikanak berak bere testuak azaltzen eta aztertzen baditugu 2005an, 2006an, ez zuten uste gertatuko zela independentismoaren bolada izugarria gero ikusi duguna. Beraiek nahi zuten beste urrats bat ematea Kataluniako nazionalizazio prozesu horretan. Gertatu izan da, oro har areagotu den nazionalismo hura ere soilik dagokio Kataluniari, baita igertzen da Espainiako Katalunia eta egia da espainolismoaren bultzada azkenengo urtetan izugarria izan da. Horregatik kontuan izan behar ditugu ere liburuan aztertzen dugun bezala beste orokorreko baldintzak. Zelan kontrakoa badirudi ere, gaur egungo mundializatuta dagoen gure gizarte hau kontrajarria iruditu arren, ere bultzatzen ditu nazionalismo konkretuak eta txikiagoak. Jendeak behar ditu hala edo nola harremanak sendotzeko horren ideiak, eta hori ez da soilik nabarmentzen Katalunian, baita Espainian ere, eta horrekin batera zabaldu egin zen historikoki existitu den katalanofobia orokorrean. Bai, hori nolabait islatu zen Alfonso Guerrak aipatutako zepilatu famatu horrekin. Horrek bide eman zion 2010ko mobilizazio historiko horri. Behar bada hor batzuk, Martxelo Tamendik aipatzen du, batzuk autonomista sartu zirela manifestazioan eta independentista atera egin zirela, paraleloki ere hasi ziren galdeketa independentistak enbat udalerritan, Areniz de Muntekoa aurrenekoa, eta hor hasten da ere azken aro honen aro berria, ez? Bai, hombre, gaur egungo Kataluniako soberanismoak oso ondo lotu egin du nire ustez gaurko gizarte modernoen eskakizunak, gizarte modernoen aldarrikapenak bere ibilbide historikoarekin. Lehen aipatu dudan bezala, katalanismoa beti izan da mugimendu bat ere etnizista, kontrakoa, zabala, ideologikoki beti adibidez etorkinen aurrean beti mestizajearen alde, egin du beti proaktiboa, adibidez hizkuntza bukatu da edo ja ez da izan gauzarik importanteena definitzeko naziotasun katalana, baizik eta norberaren nahia katalana izateko, eta proiektu oso batzaren aldeko proiektua anitza eta inklusiboa batu egin du non kabitzen den mota guztietako pertsonak berdin non jaio, berdin ze hizkuntzatan azaldu, berdin ze motatako proiektu politiko edo ekonomikoa izan. Hori izan da nolabait soberanismoak azkenengo urtetan izan duen abantailarik handiena. Eta jakina, eta horren aurrean aldiz, azaldu den espainolismoa garatu egin ditu kontrako ezaugarri guztiak. Oro har, nazionalismo etnizista bat, nazionalismo itxia, nazionalismo historizista, eta bar.
Bai, Fermi, zentzu horretan, hegemoniarako bide horretan, ematen dira hainbat elementu garrantzia handikoa batetik sektore ezberdinetako herritarrak eta sentsibilitate ideologiko ezberdinakin, ezker eskubi, inolako konplexurik gabe, independentistak direla aipatzea, eta bigarrenik, oraintxe aipatu duzunaren hildotik eta hiritartasun kontzeptu horretatik abiatuta, nola lehen aipatu dugun elementu hori, Bartzelonako eremu metropoliarrean, bere garaian PSC-k zeukan nagusitasun hori, lehen Aiton Amonek behar bada PSC-ri botoa eman, eta Ilobek ezkerra edo kupi ematea. Bai, hori da lehen esan dugun bezala panorama politikoaren aldaketa sakonetako bat. Sektore horiek ikusi dute zelan krisi ekonomikoaren aurrean, krisi instituzionalaren aurrean eta krisi politikoaren aurrean proiektu bakarra izan da soberanismoarena, inoren kontra baizik eta guztien aldeko proiektu politiko bat. Bai, zentzu horretan, Fermi, ere... Bai, barkatu. Jakina. Jarraitu. Ez, soilik esaten den bezala en el pecado llevaba la penitencia, eta bere pluraltasuna, bere aniztasun ideologikoak, orain jakina bateratzeko estrategia komun bat, bere problemak sartzen ditu. Oso zaila da programa edo estrategia bateratu baten sartzea horrelako hildo ideologiko ezberdinak. Bai, eta oin ikusten dugu momentu honetan, jakina. Bai, aipatu dugu KUP eta bere sarrera parlamentuan, bereziki lehendabiziko agintaldi hortan, batetik nobedadea suposatzea zain eta diskursiboki bestelako aldarri batzuk instituzioetara eramateaz gain, behar bada beste bi alderdi nagusiak ere nolabait zentratu egin zituen. Hau da, bazegoelako kakotxartean ezkerreko, ezkerreko bai, kakotxartean nolait muturreko eta formazio bat are ezkerrago zegoena eta beste bi formazioak nolabait erdiratzen zituenak tableroan. Horregaitik beste tripartitoaren izandakoaren ondorio bat, Eskerra Republikana batzearekin eskerrekoa egin zuena izan zen tableroaren joko politiko horretan zentralizazioa hala edo nola lortzea. Eta zentzu honetan, eta ikusita ere, zemotatako gizarte progresista dugun katalana, zentralitatea lortu duela zentzu horretan. Bai, Fermi, diada erraldoiak ezagutu ditugu azkeneko urteetan, azaroaren 9 eta azkenean urriaren 1 iritsi zen, mugarri historikoa, baina baita ere behar bada inozentziaren aroaren bukaera. Guztiz arrazoizkoa, baina nik nabarmendu nahi nuke zelan urriaren batean, 2017ko urriaren batean gertatutakoa nolabait eredu gisa hartu daiteke soilik Katalunian edo Espainiar estatuan, baita ere mendebaldeko Europan edo mendebaldeko gizartetan ere. Zelan demokraziaren krisiaren aurrean erantzuna izan zen, ez da izan murriztu demokrazia populistak eta eskuin muturreko alderdi eta formazio askok aldarrikatzen duten bezala, baizik eta kontrako aldarrikapena. Eta horregaitik oso importantea da porraren aurrean, represioaren aurrean, hautestontziaren simboloa momentu horretan. Oso erreza da galdetzea jendeari zer nahi duen bere etorkizunerako. Zemotatako garapen instituzionala eta politikoa, estatu batez, zemotatako harremanak ondokoekin eta besterik ez. Eta zentzu horretan, bilakatu da eredu politiko gisa Europa osoan, ez soilik. Eta nik uste dut horregaitik ere Europako instituzioek beldurra izan dute horren aurrean. Eta baita ere europeismoa oso garatuta zegoen Kataluniako gizartean nolabait ikusi da zemotatako mugak zituen europeismo horrek.
Bai, eta azkena, Fermi, eta aurrera begira zer? Argi dagoena da gauza bat. Kataluniako gizartean soberanismoak aldarrikatu eta mobilizatu dituen sektoreak ez dute atzera egingo. Esan nahi dut, independentzia eta soberania katalana aldarrikatzen dutenak jarraituko dute aldarrikatzen. Atzera bueltarik ez du izango. Agian ez da lortuko, baina horretan egingo dira. Eta berandu baino lehenago, nik uste dut, eskatutako bidea zabaldu egingo da, ze sortutako hiru krisi horiek, krisi politikoa, krisi ekonomikoa eta krisi instituzionala jarraitzen dute bere horretan. Horren aurrean ez da ezer konpondu. Beraz, berandu edo lehenago prozesua, estrategia amankomun bat lortuko du berriro ere, eratuko du berriro ere, eta saiatuko da berriro ere. Eta lortzen denean koiuntura apropos bat, nik uste dut aurrera egingo duela prozesu soberanista. Eta honekin batera, ere ez daukat zalantzarik, horretaz ez dugu hitz egin, Euskal Herrian prozesu oso antzekoa garatuko duela. Nik ez daukat inolako dudarik, ze azken finean, Katalunian provokatu dituzten arazoak hemen berdinak ditugu, agian beste era batetik eratuak, baina berez hemen antzekoak ditugula. Hausnarketa horiekin geratzen gara ez dago denbora gehiago, Fermi, plazer bat, mila esker. Zuei gonbidapena egiteko eta horretan ikusiko gara. Hurrengoan Euskal Herriari begira zer egin dezakegun, hitz egin dezakegu, bai. Nahi duzunean, hala geratzen gara. Mila esker, Fermi. Bale, zuei.